Ernaien aurkezpeneako etorri geha, eta Urretxu Zumarragako Ernai gazte talde bada, lanen nahi dana herri hontan, zugoa prozesua burutzeko elkartu ginean, gure iritzik partekatu eta eztabaidatzeko, eta urte erdin, hainbat eta hainbat ariketa, ponentzin irakurketa, eztabaida eta bozketan ondoren, prozesuan amaierak talde berri baten jaiotza eaman gaitu. Urretxu Zumarragako Ernai dana. Lehenengo horregu azaldu Ernai gazte antolakundea zer dan. Eta hortako saiatuko geha erantzuten galdera batzui. Aztergean, nola sortu gehan, zeinen gure helburu eta zeinen gure lan hildo. Definizio motz bat emateko, Ernai da gazte antolakunde bat ezker abertzalean baitan kokatzeana, eta Euskal Herriko gazte antolakunde independentista, sozialista, feminista, ekologista eta iraultzaile bezala ulertze dugu. 6 hilabeteko prozesu eratzaile baten ondoren, zugoa prozesu bezala ezautze duguna, martxoan 2an jaiozan, Lizarran, lehenengo kongresua ditu genionen, eta zugoa prozesun Ego Euskal Herriko hainbat eta hainbat herritan, gaztek elkartu ginean, Ernaien helburuk, estrategia, lan hildok eta funtzionamendua eztabaidatu eta zehazteko. Hortako, egoeran azterketa, ziklo politikoan irakurketa eta gazte estrategian definizioa zehaztu genitu. Egungo egoeran, gako nagusik aztertzen hasi ginenen, kapitalismoan ondorioak ikusi genitu. Lehenengoa, langileria esplotatzeula plusbalioan bidez. Amalurra esplotatzeula zor ekologikoa sortuz. Emakume esplotatzeula bigarren mailako pertsona bezala tratatuz. Herrik zapaltzen ditula baliabide naturalak espoliatuz eta bertako langile, nahiz emakumek esplotatuz. Asimilazio eta homogeneizazio kulturalerako bitartekok ere martxan jarriz. Eta gazteo zapaltze gaitula. Gure egoera prekarioa luzatuz. Nagusik, alik eta etekin handinena ateatzeko eta sisteman gurpilen harrapatu nahi gaituztelako horren kudeatzaile berrik sortu. Horren aurren, ezinbesteko ikusi genuen alternatiba berri baten beharra. Tagutzako, Euskal Estatu sozialista eta feminista izango litzeke. Gero, Euskal Herriko egoera politikoa aztertu genuen. Argi daukeu, eta Euskal Herriko mugimendu, emandako pauso, gatazkan errok bere hortan dirauela. Euskal Herriain nazio izaera ukatzei jote bi estatu zapaltzaiek. Eta ondorioz, herritarroi erabakitzeko eskubidea ukatze zaigu. Egungo ziklo politiko, Euskal Herriantzat marko demokratikoa lortzea dauke helburu. Eta bide hortan hainbat fase daude. Marko demokratikoi lortzeko prozesu demokratikok hainbat helburu dazke. Minimo demokratikok lortzea, gatazkan ondorio gainditzea, eta hemen eukiko genuke besteak beste presoen kontua, eta lurraldetasuna eta autodeterminazioa aitortzea. Hirugarrenik, gazteriaren egoera analizatu genuen ikuspegi orokor batetik. Hainbat arlo landuz. Lana eta hezkuntza formala, etxebizitza, demografia, euskera, migrazioa, aisialdia, moda, komunikabideak, harremanak, sexualitatea, sare sozialak eta parte hartzea. Eta amaitzeko, gazte estrategia diseinatu genuen eta estrategian ezaugarri eta balore nagusik definitu genitun. Ulertze du, gazte estrategia nazio eraikuntzan hasteala, iraultza egunez egun inez eta estatuentzai egon gabe. Estrategia aurrera emateko gazte boterea artikulatu nahi dugu, kontrabotere indartsu bat sortzeko. Gazte estrategiak izaera lokala dauke, herrik dielako iraultza sozialan motorra eta oinarria. Horregatik, herri bakoitzak bere errealitatean araberako borroka propio garatuko ditu. Auzolana, elkarlana eta autogestioa izango die Ernaien filosofia eta tresna. Estrategia inklusiboa da, ez baztertzailea. Alik eta eremu anitzenetako gaztek biltzeko espazioak identifikatu eta lideratuko ditugu. Etengabeko hausnarketa eta autokritika eramango dugu aurrea. Betire, modu eraikitzaile baten. Azkenik, esan behar da, Ernaiek bi lan hildo nagusi dauzkela. Batetik, bizi eredu berrin
eraikitzea edo eraikuntza. Besteak beste, sozioekonomia, aisialdia, euskera, hezkuntza formala, ekologismoa, feminismoa, internazionalismoa eta formakuntza landuz. Eta bestea, gatazkan konponbidea. Hemen dagoezue logoa, eta logoa dagokionez esan behar dugu, geziak goraka, esan nahi dula ernaitzen, hau da, azten. Urdinak antolakuntza adieraztegu. Hori izango da, gainerako koloreak eta gure borrokak lortzeko tresna. More, feminismoa. Taupada morea dabil gure baitan. Zapaltzen gaituzten jokamoldeak usatu eta balio naiz pentsaera askei bizia emateko, gugeu izateko. Gorriak, sozialismoa. Su gorria dabil gure baitan. Menpeko gaituzten kateak kiskali eta auzolanean sortutako sareak bersortzeko, gugeu izateko. Eta berdeak, independentzia. Haize berdea dabil gure baitan. Preso gaituzten ateak itxi eta gazte aske izateko aukera eskaintzen diguten horiek irekitzeko, gugeu izateko. Guain ikusiko duk bideo bat pixkat ideia hauek guztik laburtzu dituna. Gazteak gara, orain eta hemen. Dena daukagunaren gezurrean ezi gaituzte, baina badakigu ez dugula ezer, gure indarra sarru. Eta etxipenari aurre egiten diogu, badakigulako guri dagokigula porrotaren aurkako matxinada. Gau ilunetara kondenatu nahi gaituzte, baina guk ez diogu guko egin nahi gazte izateari, ez diogu guko egin nahi egunez ere amesteari. Maitasunak mugitzen gaitu, eta ari esker ibiltzen gara. Bezarkada baten irautzan sinisten dugu, musu baten subertsioa. Mundua maite dugulako nahi dugu mundua iardatu. Mundua ez zaigulako poltsikoan jaritzen. Gure lurra maite dugulako nahi dugu gure lurra esker. Gugeu hizkuntza garelako, nahi dugu hizkuntza bizi, nahi dugu euskaraz bizi. Gure herria maite dugulako, nahi dugu pertsona askez osatutako herria. Ezberdinen arteko herri parekidea. Kalean bizi gara, kalean bizi dugu. Ez dugu sormena museoetarako gorde nahi. Irudimena da, gure barrikada, eta utopian babeste gara. Teorian sinisten dugulako nahi dugu praktika bizi, praktikan bizi. Etengabe ikasten gaudelako nahi dugu ikastearen benetako esanahia berreskuratu. Eta porlanezko eraikin handiei zentzu eman. Bestasunak itxutzen gaituelako nahi dugu kolorezko alternatiba eraiki. Eta eraikiko dugu. Ez gaitu izutzen zuen sokak, zuen mozalak, zuen iluntasunak, argia maite dugu. Ez gaituzte mintzen zuen irainek, ez gaitu izutzen zuen eskaintzak, aspaldi utzi geniolako sinisteari. Ez dugu beldurrik, iragana zaretelako. Ezin duzu orain erasotu, oraina gu geu garelako. Ezin duzu etorkizunak konbistatu, erne gaudelako, ernai gaudelako, ernai garelako. Eta gustatuko litzaiguke, parte hartze animatzea animazate, bai lantalde baten, bai koordinazio, egunerokotasuneko koordinazioko taldeen, edo beste ideia bat bali maukezue, bilera iriki bat antolatuko deu, apirilan 5, 10 ingo deuna, eta informatu nahi bali mazu ere, jutea gustatuko litzaiguke. Eta bain gaztedan badan aurkezpena ingo deu.
izan bada, zugua prozesuaren fruitu den Ernai Gazte Antolakundearen jaiotza jaialdia izango da. Ikusten bezala, martxoaren 29, 30, 31 eta apirilaren batean izango da Urduñan. Gazteok elkartu eta auzolanean eztabaidatu, gozatu, ikasi, elkartrukatu eta sortzeko aukera izango dugu. Eta hori, joan nahi duzunontzako zerrenda bat dago hementxe, eta 40 eurotara da 4 eguneko bai bertan lorrita, kontzertuak, dutxak, eta egun baterako joan nahi duenak ere aukera egongo da, eta 20 eurogatik lortu daiteke eguneko sarrera, bai interneten edo bertan. Eta, bueno, aurrerago izango zuen berri, apuntatzen zaten ontzako, lanun artean bidaia eta egonaldiari buruzko bilera bat antolatuko dugulako. Eta hori, esatea autobusak egongo direla Goierri mailatik, antolatuko direla. Eta, bueno, eta gaurko bukatzeko hori, gaurko trikipote bat egongo da, hemendik hasita, eta bukatuko dela Malurren, eta bertan hori afari paregabe bat antolatu dugu. Eta hori izango da autobusa eta baita pagatzeko taula, eta osabandako nahindikan aukera dago, nahi donantzat erosi. Eta afari nosten bakarrari bat, eukiko dugu. Eta, bueno, eta gero komentatzeko, ostegunen kulturetxean zazpiterritan, egongo dela hitzaldi bat Lomce legaren ingurukoa, inposatu nahi duten erreforma basati horren inguruko hitzaldia eta animatzeko. Eta, honekin amaiera ematen diogu. Bideoklipa ikusiko dugu eta amaiera ematen diogu.